Galoiez sartu eta atean egin zint, isilik entzun gabe ezin egin bihitz. Ez gaitezen okertu bide honen gabiltz, provokatu nahiean honela badabiltz. Erantzungo diegu burua erabili. Argi daukagu, gaztelekun ibiltzen garen jende piloaren artean, izua zabaltzea eta bertan gazte askok daukagun pentsatzeko, lanerako eta bizitzeko era ezberdinak kriminalizatu nahia, izan direla beraien helburu nagusia. Arro gaude gaztelekua herri plataforma ezberdinen aterpea izan delako. Bertatik pasatu dira, besteak beste, 1.008 etxe bizitza huts plataforma, Berdin Do feminista taldea, HTaren aurkako mugimendua, Mutamu musika taldeen bilgunea, etorkinentzako euskerako klaseak, eta abar luze bat. Ze espero zenuten? Arma nuklearrak aurkitzea? Bin Laden altzegoen, eszenatokiko zuloan diskutatuta? Baina urte hauetako lanak eta borrokak, herritar askoren babesa ekarri digu. Lasai gaude, oso lasai, eta harro, oso harro. Herritar asko gurekin bai daude gaur ikusten dugun bezala. Eskerrak eman nahi dizkizuegu, egun hauetan gure zuen babesa eman diguzuen herriko eragile eta norbanako guztiei. Guztion artean aurrera egingo dugu. Gaztetxea ia denon etxea. Gaztetxeak aurrera!